Bizkaiko Arantzazu udalerritik agurtzen zaituegu. Gaur ere, Kepa Deunaren parrokiatik eskainiko deutzuegu Meza Santuaren emonaldia. Arantzazu Arratia mankomunitatea osotzen daben herrietariko bat dugu. Hau honela izanik, zera esango dugu mankomunitatea honi buruz. Bere sorreratik, Arratia Bailara osotzen daben udalerrien zerbitzura jarri zala. Era honetara, herritar guztien beharrizanei aurre eginez. Arantzazuk Bailara honetan kokatuta egonik, honesek ditu herrimuak. Iparraldera Igorre, sartaldera Zeberio, sortaldera Dima, hegoaldera Artea. Herriaren izenak berak, arantza ugari dagoan leku esangura deusku, behar bada, udalerriaren inguruetan aurkitu geinkezan zuaitzonen adierazgarrilez. Herriaren historiari dagokionez, 14. gizaldian, Bizkaiko arziprestetariko bat hemen bizizala esan geinke, baita Bizkaiko batzar nagusietan, Gernikako juntetxean 76. jesarlekua eukala bere. Gaur egun, Arantzazuko biztanleak 4 auzotan bananduta bizi dira. Zelaia, Arantzazugoiti, Salbide eta Olarra auzoetan. Zelaia, herrigunea dugu. Berton aurkitzen dira udaletxea eta gizarte zerbitzu guztiak. Beste 3, Arantzazugoiti, Salbide eta Olarra auzoak, sakabanatuta aurkitzen diran etxe eta basetxez osoturik dagoz. Arantzazu herrian, bere historia eta arkeologiagaz loturik aurkitzen diran eraikin aipagarrien artean, honesek azpimarratu geinkez. Aurreratxoan aitatu dugun udaletxea, gero Zelaiako zubia, Errotalde Errota, Bildosolako zubia, Kanposantua eta abar. Baina honez gainera, 16 eta 19. mende bitartean, eraiki ziran estilo desbardinetako baserriak aitatuko doguz. Udalerriko auzune desbardinetan dagoz, eta Arratia Bailara honetan ohikoak diran lez, solairubiko baserriak dira. Aurretik, etxe bizitzarako sarrera eskilara baten bidez dabelarik. Eta gaurkoz, hemen amaituko dugu gure ekitalditxoa. Orain, Goiazan Meza Santua ospatzera. Kristau herria bera izango dugu gaur ere, liturgia kantuetan arituko dana, organoan Miren Bernaolak lagunduta. Batzarburua, Jose Mari Kortazar, Elizbarrutiko abadea eta Eliza honetako arduraduna.